El meu pare va néixer a Bilbao, va ser un bas molt bas de Bilbao, que als anys 60 va anar a estudiar a València, on va conèixer la meva mare i després ja van vindre els meus germans i jo. Més de 40 anys després, la història torna a repetir-se, però a la inversa. Ainhoa i jo ens vam conèixer a València, on va néixer el nostre primer fill, Oyer, i ja vivint a Bermeo va néixer el nostre segon fill, Markel. Bago ezar argazki betatate. Basatu zilgoaz argazki betataten euskara direko. Aura, euskara direko. Ara, que guaz. Venga, erdu. Ano katateko, guapo. En arribar a Bermeo, em vaig adonar que la gent canviava la seva preferència d'idioma per a que jo no em sentís incòmode. Orduan, erabaki nuen euskara ikasten hasiko nintzela. Nik ere, jendeari errespetu hori zor niolako. Eta horrela hasi nintzen, euskarazko klasetan Jose ezagutu nuen, eta klasetan ikasi nuenari esker, Itxaso eta Jabi ezagutzen ditu. Apa, kuadrilla! Egunon, jo. Amen, apurke. Bai. Lasu? Aguanta bat emoten, rompeu la zetik. Bajo bizi zara oso. Aprovechen bide hau gratis. Beretal. Hala. Egunon bat pasaba. Bardin, egongo gara. Herri honetan bizitzea opari handia izan da hizkuntza berri bat ikasteko orduan. Oso jende alaia eta atsegina delako. Dale, zerrendia imeiez bota, Venga, bango hori agur. Hola, txaldeon. Abi, arratzaldeon. Liburu bat akart, apurtzu bete berandu, Ederto, bai ez, bai. azterketak azego nahi dezin izan dut harina bakarrik. Benetan beberandu. Urrengutan akordara itxeko, aurretizia, sintxarrizea, WhatsAppa botatu. Bueno, intentako harina bakarrik. Venga, ederto. Bueno, agur. Hola. Txaldeon. Zer zantzu ba? Eze bez, morrein baju da. Multorik ipintxu. Ke ba, bengutan, barkatu intxoz. Bauz gero lekora. Bai. Titulua atera nuen. Klasetan euskara ikasi nuen, baina ez nintzen oso ondo moldatzen kaleko hizkera. Zorionez, denda honetara zetozen bezeroekin ikasi nauen Bermioko erara. Saldizena? Hame gatoz, lehengu sinintzako paritxu bepile gatoz. Bai, Bai. eta zenbat urte dakoz? Zenbat urte dakoz? Iru. Iru dakoz. urte. Eta Bai. zer, lagunduko txute edo zutopako duzu zeo zer? Lengu zinen txako. Geuk ikusku ia zer dauen? Bai, ia. Venga, bueltada ni hemen bat nago, emango. bale? Bale, eskerrik asko. Atzosun ari ze Bilbora eskatu dutez bikaine da kalimotxo bat. Da ez ozti ulertu. Egane eskatu hostie erderaz esateko. Osa, legin pesta huie. Bai, mundu guztizin ez da bardine, kalimotxu da kaine. Ez dut egin alegin hau, amengo herritarraka hobeto komuniketeko bakarri. Nire semiek, bardintasunien, anistasune errespetaten, gauze txiki zen maitatzen eta alboku ezaintzen ezi gure dotezelako baino. Eta horrek be, badako zerikusi ze euskeriegaz. Gehizenetan bide errez eta laburrena ez da izeten bideriko biena. Gauze politxek esfortzu bat etzeki duten dauie, baina gero datorrena asko zederra da. Bueltan, zeu zer aldatuteko lehenengoko kondizinue, posible dala pentsatie da. Niri holandesa, patatana, da zu hau neska? Patata. Vale, bai, patatako. Eta maionezia. Patatana. Gaizai, esan mesedez? Afaiz eskatuteko, Bai. vale, a ver, holandesa bat, Bai. montada bat, akabaio bat, patata normalan Bai. bat, eta patata kaisa beste bat. Eta maionesi eta ketchupe larguru. Bai. Irunen izenien. Elbidea mesedez? Ez, tranquil gau pasako gari ez. Más o menos ema tardako dau. Bai, 15 minutu. Vale, eskerrik asko. Agur. Gero arte. Zer, zemat esan txutardaka daula? 15 minutu daulan, esan dut. Bertan zaigun, no? Bai, guazen da bertan itxauten dut.